Txan, zuk magoa izan da, ezin dituzu gaixotasunak sendatu? Ez, horretan laguntzeko, Nagore, Rafa, Jose Javier, mediku eta lankide guztiak daude. Ni magiaren jolasa erakustera etorri naiz. Txan, gogoratzen duzu herriko jaietan eguzki izpiak txisteran sartu eta elurra sortu zenuenekoa? Nik bai, Amola Josefina, euritakoaren bila joan zen ziztu batean baserrira. Porro, txamonak ez du euritakorik, guardasola baizik. Ara bestea, zer alde dago ba bien artean. Euritakoak euritik babesten gaitu. Eta guardasolak eguzkitik. No. Gu, kimiobotik hartutakoan, ezin gara eguzkitan egon. Orduan lagunok, zabaldu guardasolak. Artxila, murtxila, denok batera. Artxila, murtxila! Ara, elurra!